Metropoli guztien gainetik eta gailurretatik guri begira, gailur mendi gainetik guri begira, Felipe Uriarte, egunon eta ongi etorri. Bai, egunon Pello eta entzuleak, baten bat hor kanpoan baldin badago. Bueno, amaitzen ari dira oporrak edo oporraldiak, ezta? Uda joan zaigu, udazkena etorri eta euriak ere, ezta? Aspaldiko partez. Bai, tamales gutxi, behar dugun baino gutxigo, baina hemen daude urtanta batzuk eta gustora hartzen di, ezta? Ikusten da baita ere, perretxikok ere nahiko gustora hartu dutela azken euri txiki hauek, eta nonbait non nahi ari die sortzen ontuak. Nik bat bakarrik ikusi eta azken kontan baina. Haizu, mendian zaudela, Felipe, gailur eta Himalaya horietan, eta nahiago elurra euria baino, pensatzen dut. Bueno, goi mendian oso ez da ohikoa euria izatea. 3.000 metrotik, 3.500 metrotik gora, beti elurra izaten da, lainoa sartzen denean. Euria, pensatzen dut, hemendik askora ez, 8.000 metrotan euria egingo du, eta hori izango da, ja gure planeta dagoela oso izorratuta. Altura horretan, normalean temperatura kotzak izaten die, eta euria baino beti elurra izaten da. Haizu, Himalaya aipatu dugu, Felipe, baino gertuagora etorriko gara, ez da? Uda honetan, non eta Eslovenian ibili zarelako. Bai, eta gaurko gaia bat behintzat ohi dugu, Pello, Eslovenian eta zitze egitea. Badakit, hemen gure Euskal Herritikan mendizale asko eta bidaiari asko jundiala Esloveniara, baina niretzat berria da. Harrigarria baldin bada, orain arte ez dut aukerarik izan Esloveniara juteko. Uda hontan izan gea, talde batekin jun naiz, eta liluratuta etorri naiz. Iruditu zait herri bat zoragarria. Eta zergatik, horretaz jardungo dugu pixko bat eta kontatuko dizut. Haizu, eta zerk erakarri zintuen bertara joateko? Lehenengo esan behar da, Eslovenia oso herrialde menditsua dela. Han altxatzen die Alpek Juliotarrak. Julio Cesaren omenez jarri omen ziotela izen hori. Eta Alpe Juliotarrak oso altuak ez die, mendirik garaiena 2.800 metro ditu, eta Triglav mendia da. Bere gailurrean nolabait 3 buru ditu Triglav hizkuntzatikan. Eta baino mendik asko ditu, Juliotar Alpeak oso mendilerro ezberdinak osaturi dago, eta oso sistema garrantzitsua esango nuke, ez? Nolabait kokatzeko, Pello, bai entzulei eta zuri, Austriaekin zerikusia handia du Eslovenia, eta erresago denok irudukatzen du zer da Austria, ez da? Badakigu Austrian mendi asko daudela, eski asko egiten dela, eski estazio asko daudela, eta Eslovenia badu antza handia. Mendi aldetikan baita ere bai kultura, hizkuntza zain beste, bai kultura eta musikakin, ez? Orduan nolabait kokatzeko pentsa dezagun dela Austria moduko bat, ez da? Eta orduan mendiak nola die? Nolabait parekatzeko ekarri beharko ginen Dolomitak mendiak. Badakigu Dolomita mendia nola die, ez da? Mendi arroak die, arkaitzezkoak, eta ez diela bat ere errexak ilotzeko. Ez da ere jisteko. Ondo dakigu, jistea zailago dara, ilotzea baino. Okerrago jisteko sarritan, ez da? Beti zailago da, zu jo dezakezu mendi bat eskalatzen, edo trepatzen, hau da, eskalada errexian, baina gero jisteko handikanen bertatik asko zailago da. Bakizu jistea eskatzen du gorputzaren beste
jarrera bat, ez? Bera, bailar aldera begiratu behar duzu, eta beti jarrera hori gorputzarentzako, gizakientzako, katu batentzako, ez bai, baina personentzako askoz zailago da. Orduan, ezaugarria da, mendi arkaitzezkoak eta arroak. Iotzeko zailak, jesteko zailagoak. Orduan, hor da pixka bat, eta gero, beste ezaugarri bat, eta menditikan ikusita, esloveniarrak oso mendizale dira. Eta haientzako mendia da, esango nuke, ia kirol nazionala ez. Nintzetan dodakeiku, gaur egun nola esloveniarrak ari die bere burua erakusten beste kiroletan. Adibidez, txirundara izan, momentu honetan, ez? Honenak handitugu, ez? Hau da, Eslovenia eta mendia. Oso, eta horrek erakarri nau, ara jutea. Eta indugu, hain xuxen, Triglav mendia, hango mendirik altuena, ara juten da jendea, beti maite du Triglav jotzea. Triglav badu Esloveniako mendirik altuena izanik, badu kanpoko jendentzako, nolabait, erakargarritasun hori, ez da. Baina, beraientzako, esloveniarentzako, da zaroet oso garrantzitsua. Agian gehiegi izango ez, baina Ganga ibaia indientzako den bezala beraien ama, Triglav mendia eslovenientzako da nolabait bere babesa. Eta kanta askotan agertzen dira, antzineko kantetan, Triglav mendiaren nolabaiteko maitasun hori ez da. Eta gero, ezaugarri hori da, mendizale batentzako, Alpe Juliotarrak izugarri darra di, mendi asko daude 2500 gora, denak zailak, ez di errexak, eta Esloveniak ezein dute, eta hemengo mendizaleentzako iruditzen zaigu gehiegi dela indutena. Hau da, mendi guzti horiek errestu indute. Junde dila edonor. Orduan, Triglavek ditu bide arruntak, ohiko bideak ditu, 3. Hirurak daude burniz eta kables josita. Horrek ematen du aukera, hau da, nolabait ferratak modukoak bakizu, ez? Zu juten baldin batzea zure ernesakin eta mosketuiakin kable horietan eta burdin horietan, klabija horietan, zuk zure burua bermatzeko, aseguratzeko aukera duzu, ez da? Orduan, horrela ze gertatzen da, jotzen dira familiak mendi zaila ikusten duzu, eta antxen doazte fenomeno batzuk, familia osoa. Ni ere joan naiteke, ez da? Ascensorea jarriko dute. Ascensorerik ez, dena den zure hankakin, baina zu zeuk ere jozteko moduko die. Aurreko batean esan izun, saioa igo bai, baina geisten azenolako komediak. Hoi da. Familiak beraz Triglav igotzen. Eta gaur, ezaugarri bat hango menditan da, ikustea familia osoak mendian. Baina ikusten duzu, aterpe bat abuela errepidetikan 3 ordutara, eta antxen familia, zenar emaztea, eta 3 umetxo, baina txikina 2 urtetakoak. Eta nola joztea onaino eta oinez, eta bide, aterpetari jozteko, bide hain zailek ez die, baina ez dira xamurrak, ez dira isen gozoak, ez, badu arkaitzak, baditu aldapa pikoak, eta orduan, da beste ezaugarri bat hango mendietan ikustea, bertako jendea, mendian, familia osoak, oso politia da. Haizu, eta beresten bezala ez da gertatuko, ez da, familia osoak eta hainbat errestasun jarrita, ez dela egonen bata bestearen atzetik, sekulako errenkadak, eta... Mendi hola ezaguneetan bai gertatzen da, Triglav mendian adibidez, ez? Edo zein ohiko bidetikan, kontxo,
bai jende desente ikusten dugu, behintzat, hilo ginun egunean, jende desenten artian hilo ginun, ez da. Baina etzen gehiagizkoa izan, nahiko onki. Hori utzita, badugu, Eslovenia da, gero izan ginen aukera ez bakarri mendia ikusteko, bezik eta hiriak eta beste inguruak ez. Eslovenia oso herrialde ederra da, non natura mantendu inda era oso txukunean. Adibidez, hegoaldean badude hainbat basoak, non 500 hartz libre bizi die. Libre. Ez bat ez bi, 500. Hori beraiek jarri esaten duten kupuruak. Kontxo, hemen Pirineotan 800 kilometro luzea du, eta omen ditugu 2 edo 3 edo, eta ekarritakoak, hain xuxen, nondik? Eslovenetik. Eta hartzaileak kontent daude, Eslovenian? Gertatzen dana da, baso horietan, basoa die, naturalak. Eta orduan, persona gutxi zartzen da, eta usten dute gola, ez da. Eta hor dago, beste, nik ekarri nahi dudan, beste hausnarketa bat, ez? Eslovenia, Euskal Herri neurrikoa da. Biztanlez, gu bezala. 3 milioi gutxi gure bera, Euskal Herria osorik hartuta. Bakigu ongi, 3 administrazioetan zatituta gaudela. Oan, Naparroan gaude, EAEtikan nator, beste komunitate batetik, niz eta Euskal Herri izan, eta iparraldean badugu, iparraldea ez da. Eta han herria gu bezalakoa, baino administrazio bakarra du. Eta independentea da. Eta hortik tiraka, han mendian ikusten duzunean jendea, ikusten duzu jendea, guapa, bai neskak eta bai mutilak, altuak, indartxuk, aizu, gu baino rubioagoak, eta denok hile ederrakin, eta badute ezaugarriak importantanetako independente diela. Dute gure neurria, gure PIB, baino bajuxiago, ez dute eiten ari abiadura handiko trenik, autopista badituzte, hemen baino esango nuke proporzioan euneko 60 gutxiko, baino handiken atatzen duzun sensazioa da, herri bat biziri dagoela, munduakin konektatuta dagoela, era bat, baino herria oso biziri dagoela, natura biziri dago, jendea kirola egiten du, indartxu die, guapo die eta rubio die. Orduan, ni galdera da, hori gertatzen da independente zehalako? Hau da, onura horiek independentziak hartzen du? Independentziak ekartzen du? Zenbaitek diote gure esku dagoela, ezta? Independenteak garai batean, ez zirelako independenteak, itzegin apur batean Esloveniari buruz, politikoki garai batean noren eskuetan zegoen? Bueno, agian zuni baino gehiago jaingo duzu. Tamales, badakite Jugoslavian barruan zegoela, ezta? Okeres nago. Eta, ze urtien dira zen, 1900 da? Ondala, 80 Bai, zatitan puskatu zen, ez da, Balkanen inguruko... Hoi da, eta Eslovenia zatik eta aretikan 10 egunetan izan ziren borroka batzuk, eta batzuk ere hilik eltzatu ziren, baina 10 egunetako guda moduko zerbaitian lortu zuen independentzia, ez, Jugoslaviatikan. Hau da, ondala gutxi izan da, ondala gutxi, guk oindik hemen gaude, arrastraka, zatituta, eta... Aizu, esan duzu, 3 milioi terdi demografiari dagokionez, eta tamaina fisikoa antzekoa ere. Bai, geografia aldetikan, esango nuke gu bezalako diela. Ez dara gehiago, agien pikin bat gehiago, baina ez pensa, gutxi. Aizu, zuk martxan duzun ekimena da mendiak eta herriak. Mendiei buruz hitz egin dugu eta herriak. Esan duzu, ederrak direla eta, sutsu jotzen dutela naturara eta
baino bertako herrietara edo zenbait hiritara jotzeko beta izanen zenuten, ezta? Zer ikusi duzue? Bai, bueno, ederra da ikusi dugu iparra hoi da menditsuena, beko aldean lauago da, eta pasoa daude, guk iparran ibili gea, eta bueno, ikusi dugu herriko iskorrak, txikiak, eta badu Esloveniak gauza bat, duela kosta puska txiki bat Adriatikora. Eta oso kosta txikia dute, ez da guria bezain luzia, baina ederra. Adriatiko da Mediterraneoren puska bat, eta hor dauden herriskak eta die garai batian Venezia izan zen inguru hori, eta orduan herria dute lehengoko Veneziaren arkitekturaren ezaugarriak oraindik ez. Oso herri politia die, bizitzeko, taberna baten isitzeko, eta jaten da ikaragarri ongi, zen dute bere sukaldaritza, baina oso guztia Italiako sukaldaritzarekin. Orduan, alde hortatik ere, gastronomia aldetik bildurrik ez gure Euskal Herriari. Beraz, badute menditik, badute itsasotik, ezta? Eta itsasoko hondartza batean edo playa batean irakurtzeko parada, ezta? Eta 3 liburu oso gerezpanago ekarri dituzu gaur. Nondik hasiko gara? Bai, bueno, aldatzen dugu erabat gaiaz. Mendian jarraitzen dugu. Mendiak badu ezaugarri bat mendizalentzako da esplorazioa. Zenbaitetan jotzen dugu, ezauten ez dugun mendi batera ez. Hoi mendizale guztiak egiten dugu. Aurrekoan gaintzen geudela, eta mutil bakarra antxen agertu zaigun, eta Irunmugaratara juteko, eta etzekin, behentzako lehenengoa aldia zen Irunmugaratara, esplikatu genion nondik hartu batzun bidea. Hau da, esplorazio kutsu hori mendizaletasunean, mendizaletasunaren ezaugarri garbia da. Orduan, esplorazio kontuak hartzen dut. Eta esplorazio zertaz, nolabait da Inuit kulturataz. Inuit, badakizu zer die, Inuitak. Groenlandian edo gutxi gora bera, eskimalak esaten zitzaien edo... Hoi da, eskimala beraientzako, Inuitak dien jendentzako, eskimala esaten zaionean, idingarria egiten zaie. Eskimala oso beraientzako, oso hitz itxusia da, eta beraiek ez dute ikusten bere burua eskimala bezala, bera Inuit dira, eta Inuit esan nahi du persona. Inuitak ez dienak, beraientzako die karraslunak. Hau da, Pello eta Felipe die karraslunak Inuiten aurrian. Haiek die gizakia, haiek die personak. Inuit esan nahi du gizakia, persona. Berriz, zu agertzen baldin batzea, zu izango zera karraslunak. Persona ez den izaki bat. Beraz, hortikane lehenengo ezaugarria. Gure hurrengo protagonistak liburu batean sartuta, Inuitak. Bai, orduan, 3 liburu ekartzen ditut, eta horretaz hitz egiten dute, ez, Inuitetaz. Lehenengoa da Jean Mallauri, etnografoa, gizon honek, zendu bintzen, oso etnografo ezagune izan zen, eta honek aztertu zituen tuaregen bizimodua, hau da, basamortun bizizien tuarejak, eta ua aztertuta juntzen beste basamortu batera. Noa eta Groenlandiara, basamortu, izozutako basamortura. Eta nahi izan zuen Inuiten kultura eta bizimodua aztertu. Eta zein zuen, arajun eta 2 urte pasatzitun hain bizitzen. Eta nola bizitzen? Inuitak bizizien bezala. Bere txabola intzun, bere lagunekin zituen, bere zakurrak hartu zituen, bere lera egin zuen, eta hasi zen bizitzen Inuitak bezala. Nola? Udaran gorago ilotzen zien, eiza bila. Fokak eta baleak eta eiza egitean. Eta neguan berriz pixkat berago jaisten zien hainotza ez izateko. Eta orduan pasatzitun 2 urte.
eta ditu bi liburu zoragarriak. Ez literatura aldetiken ikusita, baizik eta etnografia ikusita. Eta die, bada Artikora biok ez daude ez batez bestea itzulita euskarara, eta ni gazteleraz irakurri izan ditut, bea frantsesa da, Emma Lauri, eta liburua die, bat Expedición al Ártico, eta bestea Los últimos reyes de Tule. Zer da Tule? Groenlandian izan den herririk iparrena. Ustet, okeres banago, 82 grado iparrean. Hoi da Tule. Orduan, bi liburu hauetan, aztertzen du, esplikatzen digu, nola bizi ziren eskimalak, ez? Inuitak. Inuitak okupatzen dute bakarri Groenlandia, baizik eta bizi die Siberian, Groenlandian eta Kanadan. Artiko den eremu guzti hortan. Orduan, oso interesgarria da, ez dago garbi, noiz iritsi zien Asiatikan Inuitak Groenlandiara, ez da ere Siberiara, baina daude oraindik hor aztertzen. Baina datak die batzuk ez dute 20.000 urte daudela. Duela 20.000 urte daudela han, Artikoan, beste batzuk 12.000 urtetan usten dute etorrera, Inuiten itorrera Artikora. Oso interesgarria da, bizizan die, oin arte bandala, 100 urte arte, erabat isolaturik. Eta dena indute, eiza egiten zuten animalien ezorra eta larruekin. Bere kultura hortaz oinarritu izan da. Bai etxeak, bai lerak, bai jantziak, dana, beraiek lortzen zuten eizatikan indute. Eta isolamentua izan da, Inuiten beste ezaugarri bat oso garrantzitsua. Orduan lehenengo liburu horiek, horiek die, Jan Malaurinak. Interesgarriak, zailak aurkitzeko, baina oso ederrak die, zen ikusten duzu, frantses bat bizitzen Inuit bat bezala, eta nolako prozesu egiten du, nolako garapena egiten du horre egisteko. Urtean zehar, garai batzuetan eguzkia nagusi eta beste batzuetan iluna nagusi, ezta? Bai, bost hilabete gaba ez da existitzen, eta oso gauza behezia da, gabeko ordu bitan dagoen argiantza edo ilunantza hori, ez? Oso behezia da momentu horiek eta miresgarria die. Eta bere bizimoduan ere oso garrantzia handia du, zeren udaran ez dutelo egiten. Gero neguan bai egiten dute, zeren orduan beste bost hilabete dute bakarrik argia dutela, argiantza dutela 2 ordu. Gainentzeko guztia da iluna, ez? Ez dute lorik egiten, gaintzako festetara joaten dira. Oraindik ez da iritsi, baina ojala. Iritsiko dira. Bueno, orduan... Beste liburu bat ere ekarri duzu, Felipe? Bigarrena, ez du Inuitetaz hitz egiten. Hirugarrena bai, baina bigarren hau ez. Eta motxetekan jokoet, pelioa. Nik uste denbora aurrera duala da. Nahi duzun bezala. Orduan, bigarren liburua da oso berezia beste horiek bezala. Eta izena du Oian hitzean mundua. Oian hitzean mundua. Hau da, Oianaren hitzan dago mundua. Zientzia fikziozko liburua. Ursula K. Le Guin liburua. Le Guin izan zen emakume Ipar Ameriketakoa, eta zientzia fikzioko literatura jorratu zuen. Zientzia fikzio bat beti izan dula zientzia fikzio modernoa. Nolabait ez da Asimoven zientzia fikzio oso zientzia fikziokoa, erabat zientzia fikzio da, baina sartzen ditu hor beste ezaugarri batzuk. Feminismoa, globalizazioa, naturaren suntxiketa,
konzeptu modernok die. Liburu hau, oian, hitzean, mundua, da 1960koa, Vietnam gerrako garaian. Zein da historia? Lurtarrak iristen gira, hemendik, gure planetatikan, 5.000 argi urteak dagoen planeta txiki batea. Zer du planeta horrek? Basoa. Basoa eta ura. Die archipilago handi bat, planeta osoa da archipilago bat, non nazten die itxasoa, bare da ona, eta basoa. Jendea bizi da. Metro bateko jendea, baina gizakia die. Lurtarrak iristen gira, eta ze egiten dugu? Gure planetan, urrea baino garai horietan, kokatuta dago, hemendikanen 200 bat urte, 300 bat urte. Eta zer gertatu da gure planetan? Gairik preziatuena ez da urrea, ez da titanioa, da egurra. Egurra eta araño, planeta hortaraino, juten die gure nabe espazialak, zerta baso haiek ustiatzea, aeronabe haiek kargatu eta lurrera ekartzen dute. Garai horietan izango den gairik pertsiatuena. Egur loteak, ez da, herrietan... Egur loteak. Bai. Uste nuen, egurra ez, ura esan behar zenuela, ez da? Orduan, hor dago, Lewinek ekartzen gaitu, nolabait parekatzen du, ez? Planeta horren ustiaketa, eta erabilgo eta hitz bat, kriminala nolabait, hau da, oso suntxeketa, baino bortitza, nolabait esateko zeiten ari guk gure planetakin, ez? Lewinen gure planeta hitz egiten du. Kokatzen du, urrunean, bai denboraz eta baita ere geografikoki, baino gutaz hitz egiten ari du, zeiten ari gira, ez? Orduan, alde hortatik, nolabait esango duzu, kotxo, liburua, Jan Malauriren liburua, Gorlandiataz, hango inuitetaz, eta Lewinen liburua ez dute zer ikusirik. Bai, zeren nolabait inuiten kultura erabat desagertzen ari da. Hau da, guk ere, gure planetan ikusten dugu, nola ari gala kultura, gure planetako kulturak desagertan arazten, ez da. Orduan, hori izan da, bigarren liburua oso interesgarria, eta oso gauza garrantzitsua da, liburu hori, oian hitzean mundua, euskaratuta dago. Pabolaza Andereak itzulita, eta itzulpen zoragarria. Orduan, bakarrik irakurtzen gatik liburu euskeraz, pena merezitu. Gauza oso liburu edarra da. Eta hirugarrena. Bai. Nahi duzunean. Mikrofonoari azzen olako kolpea diodan. Bai, nik uste izan dela esplorazio horren ondorioa. Bai, hemen karampoia daude. Esplorazioetan beti izaten die arazok, ez da. Golpeak. Eta hirugarrena, bultatzen gea berriz inuit mundura. Eta liburu hau deitzen da Nirlit. Eta idatzi du Juliana Eveille Trudel, kanadiarra. Eta zertaz hitz egiten du, Kanadan bizi dien inuiteetaz. Badago eskualde bat Kanadan, iparraldean, ipar mendebalean, Nunavik deitzen dela. Nunavik, zuk ez duzu inuit hizkuntza entzun asko, baina entzun izan baduzu, berara etortzen zaizu Nunavik, duela beraien hizkuntzaren doinua ez da. Emakume honek, ezitzailea da, eta hau da bere lehenengo liburua, eta ezitzailea izan da non, eta Nunaviken. Nunaviken oraindik inuitak bizi dira,
Kanada sortu zenian, estatu bezala, juntzien okupatzen nua, han ondala 10.000 urte zeuden inuitak bizitzen, tundra, toki lauak, izotza, hartzak, baleak, eta han bizi izan die 12.000 urte. Etorri die, sortzen da Kanada estatua, kentzen dute lurrak. Eta oin nola da bizimodua, gari batean eskimalak bizi ziren, eizatikan, arrantzatikan, erabat oreka oso berezi batean artikokin, izotzan bizitzen, bakizu, iglu horiek egiten dutela izotzakin, eta iristen die, gari moderno hauetan, lurri gabe galditzen die, eta Kanadako estatuak egiten du, halako politikak, adibidez, bere zakur guztiak akabatu zituen. Zer zen zakurri gabe ez zuten nola moitu, nola june izata. Eta hau da, nahi zuten gelditzea, sedentariok bihurtzea, nomadek izan dira beti, eta okupatzen zuten tundra guztiua. Orduan, hor dago, etortzen da, kultura horren akabatze bat, ez da. Eta emakume honek, liburu honek nirliit hitz egiten du horretaz. Kanadako inuiten kulturataz desagertzea, eta zer gertatzen ari zaio, historia ikaragarri da, ok bizizan dira isolamentu handi batean, milaka urtea, bere bizimodua aurrera ateratzen, horreka izugarri ederra artikoan, oan ez dute lanik, Kanadako gobernuak dirua ematen dute lana ez eitengatik, eta badago personaren gauzerik okerrena da, lana ez eitengatik dirua kobratzea. Eta zer du, bi arazo ikare handia dituzte. Alkoholismo, bortitza, hamabi urtekin ja alkoholismo ikaragarri izaten dute jende asko, eta geho suizidioak. Eguneko ikaragarri handia daude, jendea bere burua beste itibula. Hau da, nolabait bere kultura desagertzia, bere bizimodua hain errotuta izan dute, ez pensa, erresa denik, kultura bat erikitzea artikon, non izotza besterik ez dago, eta zuki inbertuzu dena. Hau da, kombustible bilatu, erregaia bilatu, sukaldi egiteko, erropak egin, zure lerak eraiki. Orduan, hortikanen pasatzea ez ere zeitea. Aldaketa ikaragarri eta problemak ikaragarrik dituzte. Munduari buelta, eman diogu, zure eskutik, sarritan egiten dugun bezalaxe, Eslovenia, Kanada, Groenlandia, eta bestelako tokiak, ezta? Felipe Uriarte Mendizalea, zurekin egotea, hitz egitea, plazera da beti. Aio eta ongi izan. Eslovenian esaten duten bezala, eskarrik asko, bala. Oso ongi, nahi duzun arte, ongi izan. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.